Gore gaur Eunate Agirre 32 urteko bilbotarra dugu gurekin, Australiatik etorri berria. Zorionak Eunate, badakigu hirugarren geratu zarela Australian, eta hori marka ona da. Euskal Herriko, Europako eta munduko bodyboardeko txapelduna da. 19 urte daramatza bodyboard praktikatzen eta 11 urterekin hasi zen olatuak hartzen. Eskerrik asko hona etortzeagatik eta guri denbora pixka bat eskaintzeagatik. Jarraian, prestatu ditugun galderak egingo dizkizugu. No? Orain txapelduna zarela, zein da zure hurrengo erronka? Bueno, uste dut erronka beti dabilela hor, eta da munduko hoberena izatea, txapelketetan eta kanpokaldean baita ere, ezta? Ze dago horrelako surf librea, eta hori da erronka beti, ezta? Txapelketetan pasan urtean ondo egin nuen, lehenengoa izan gero, poza, baina baita ere, jarraitu behar dut hortxe lan egiten eta, lehenengoa izan baita ere kanpokaldean, ezta? Txapelketan kanpokaldean. Zailtasun bereziren bat izan duzu munduko txapelketan, bat-batekotasunen bat agertu al da zure bidean? Munduko txapelduna izateko zailtasun asko izan ditut, ezta? Azkenean, kirolari oso onak daude, brasildarrak, australiarrak, baita ere, Estatu Batuetakoak, eta azkenean, zailtasunak izan dira oso handiak, baina hor egon gara, saiatzen aldi batean, bestean, eta jarraitzen, eta horrela izan da, ezta? Zailtasunak beti daude hoberena nahi duzunean. Badakigu asko bidaiatu duzula, zein da zure bidaiarik gogokoena? Beti dekogu, egutegian beti dekogu Hawaii, dela, munduko olaturik, indartsuenak eta leku oso polita, ezta? Eta niretzako da, gustatzen zaidan lekua, gustatzen zaidan gehiago. Eta non uste duzu daudela olatu onenak? Hawaiien daude, Hawaiien eta Australian behar bada, eta gero hemen Sokelan. Zuk Euskal Herriko hainbat lekutan egon zara, zein da Euskal Herrian izan duzun lekurik gogokoena eta hondartzarik gogokoena? Hemen Euskal Herrian, oso ondo dago eta gustatzen zait, Mundaka eta Urdaibaiko aldea, ezta? Dago Laga, Laida, Mundaka, dira leku oso politak. Eta, olatuen gain baita ere, Mundaka oso olatu ona baita ere da. Noizbait istripu arriskutsuren bat izan duzu itsasoan? Bai, bai, izan ditut, batzuk. Batzuetan, surfeatzen ditugun lekuak, arriskutsuak dira zeren dekozu horrelako arrokak edo gertu. Eta gogoratzen dut orain dela behar bada 6 urte edo 7 urte, egin genuen bidai bat Panamara eta fondoa edo harria jo nituen buruarekin eta, izugarrizko istripua izan zen, ospitalera eta gauza hori, baina, izan zen aldi batean eta uste dut ez dela gertatuko gehiago. Egiten dituzun bidaietan olatuak hartzeaz gain turismoa praktikatzen duzu? Bai, bai, ze azkenean bidaiatzen duzunean beti da, batzutan aspergarria, ze etxean geratu nahi duzu. Baina, txapelketa bukatu ezkero beti daukagu horrelako 2 egun libre edo 3 egun libre, eta, turismoa egiten dugu, ezta? Joten gara, leku batzuk ezagutzera, ikustera, hondartza politak edo batzutan horrelako beste gauza batzuk, ezta? Museoak edo hiriak ezagutzera, historikoki baita ere joaten gara gauzak ikustera, eta, beti daukagu horrelako 3-4 egun, ezta? Baina beti txapelketaren ostean, ze lehenago behar bada dekozu horrelako 4 edo 5 egun libre, baina egin behar duzuna da, konzentratu eta beti hondartzaren giroan egon. Bodyboard egiteaz aparte baduzu bestelako zaletasunik? Bai, asko, ezta? Beti gustatu egin beti izan naiz kirol zalea, beti izan dut, saskibaloia, futbola, tenisa, horrelako gauzak, pilo bat gustatzen zaizkit. Atletik baita ere, ezta? Eta, baita, besteko gauzak, ezta? Arte giroan edo arteko gauzak, museoak, Argazkilaritza, bueno, horrelako gauza baita ere interesgarriak dira, ezta. Esan ohi da surfeatzea bodyboard egitea baino zailagoa dela, eta surfista txarrak bodyboard egitera pasatzen direla. Egia al da hori? Ba, nik uste dut ezetz, ezta? Baina, osea, azkenean bi kirol desberdinak dira, konparatu dezakegu, ba, bueno, ba, esan dezakegu, ba, skate edo patina, badakizu, ez, patinez egina, ezta? Eta nik uste dut azkenean, ba, kirol desberdinak direla, bai, bueno, bietan olatuak hartzen ditugula, baina, bueno, zailtasuna dela bietan dekogu horrelako truke desberdinak eta zailtasuna, eta beti dekozu bidea hobetzeko, ezta? Batzutan esaten dute, ba, bueno, batzuk pasatu egiten direla bodyboardetik surfera, egia da, baina nik uste dut baita, bueno, behar bada, bueno, beren kuriositateagatik, ezta? Baina ez zailagoa delako. Nola defendatuko zenuke zure kirola? Bueno, nik uste dut, kirola beti dela ona, gorputza mugitzea beti dela ona, ezta? Eta azkenean, ba, bueno, hondartza edukitzea eszenario bezala, ba, bueno, primerako gauza dela, ezta? Entzun dugu txikitatik ibiltzen zarela itsaso barruan, baina zein momentuan konturatu zinen zure kirola profesionalki praktikatu nahi zenuela eta nola? Bueno, betidanik eukin dut horrelako, ba, bueno, hemen institutora, nik Bilbon ikasi nuen eta institutora joaten nintzenean ja, beti nengoen horrelako asteburua ikusten, hondartzara joateko, eguraldia ikusten, haizeak eta gauza horiek, ezta. Eta ja institutoan nengoenean, zuen adinean, ja nengoen, ba, bueno, ba, ba, neukan horrelako patrozinioak edo babesleak, barkatu. Eta ja nengoen horrelako, ba, bueno, txapelketa batzuk egiten eta gauzak bueno, ondo zijoazten. Eta gero, ba, bueno, institutoa bukatu nuen, zaila izan zen, ze baneukan horrelako bidai luzeak, imagina ezazu, ba, bueno, orain joan behar zarela hilabete bat, Australiara. Azkenean, bueltatzerakoan, ba, beti zaila zen, ba, bueno, azterketak egitea eta gainditzea eta gauza horiek, ezta. Beraz, bukatu nuenean, ja behar bada nire buruan banekien profesionala izan ahal nintzela, eta nahi nuela, eta horrela izan zen, ezta, bukatu egin nuen, institutoa, saiatu egin nuen, ba, txapelketa behar bada zailagoak egitea, eta ondo egin nuen, beraz, momentu hortan erabaki nuen, ba, profesionala nintzela. Sare sozialak erabiltzen duzu, zuretzat promozio tresna onak ala distrakzio bat dira? Ze esan duzu? Sare sozialak. Sare sozialak. Bueno, ni nire lanaren partea da, ezta? Azkenean, behar duguna da dekot horrelako Facebook eta bultzatu egiten daute baita ere Twitter edukitzeko. Baina, bueno, ez da nire, nik nahiago nuke, ba, beti hondartzan egotea eta beti horrelako giroan egotea, ez da ordenagailuaren aurrean, ezta? Baina, bueno, baita ere gauza polita dauzkat, ezta? Esan dudanez nire zaletasuna baita ere argazkilaritza da, eta Facebook eta horrelako lekuak ematen zaizu horrelako abantaila edo, bueno, edo lekua argazkia jartzeko eta nola sentitzen zaren egunean eta gauza polita jartzeko baita ere. Amaitzeko jakin dugu Arazban proiektuan zerikusia duzula. Zertan datza proiektua? Bueno, ba, proiektua pasan urtean, aurkeztu egin zuten eta, bueno, guri kirolari bezala deitu ziguten. Eta nik uste nuen, ba, bueno, proiektu oso polita zela, ezta? Bueno, egiten dutena da, Indonesiako, bueno, ez dakite Indonesia da, badaki, bueno, badakizue non dagoen, ezta? Bueno, Indonesiako jendea ez dekotela, bueno, ez da medikuntza, ez da ikasteko bidea. Eta nik, bueno, nire buruan ikusi nuen, ba, bueno, hori desbentala handia zela, ezta? Beraz, proiektu hau egiten duena da dirua, hartu, edo, bueno, reunir, eta gero egiten dutena da, bueno, ba, proiektu horiekin eramaten dute Indonesiara, eta egiten nahi dutena da eskola bat egin, eta medikuntza lekua eta medikua baita ere jarri. Leku horretan, ez da? Eta nik uste dut ba hori garrantzitsua da, polita, eta bueno, espero dut egun batean horra joatea eta ikustea, ez da, nolako umeak eta jendea dagoela ikasten eta ba, bueno, bizitza hobearekin. Amaitzeko gobermen bat ikusiko dugu zure argazkiekin. Mesedez, azalpen txiki bat eman ahal diguzu? Bueno, hori da lehenengoa izan nintzenean, ez da. Gauza da, azkenean kirolean egoten zarenean beti dekozu bata helburu bezala eta azkenengo bi urtetan bigarrena egon naiz edo izan naiz, eta bueno, momentu hori ba oso berezia da, ez da, azkenean lehenengo postua izan zen, munduko lehenengoa. Eta da Azoresen, Portugaliko irla polita, hotzak baina polita. Hau da orain dela denbora asko Sopelako, ba hemen, ba, bueno, Sopelan, bueno, Plentzian ez, ez da, baina Sopelan dekogu horrelako body garrantzitsuak eta horiz gero jarri du, bueno, ekarri zuten horrelako munduko froga bat Sopelara. Eta hori izan zen, ba, podionean, ez da, ez nuen oso ondo egin, baina bueno, Euskal Herriko hoberena bezala eman zidaten horrelako txapela eta, bueno, gauza polita, ez da, hemengo gauza polita. Hau da, telebistan egiten, ba, bueno, horrelako, nola esan, galdetu zidaten nola egin behar den olatu bat hartzeko, eta izan zen, bueno, Madrilen, beste laguna da Marina Alabau, baita ere, ba, bueno, windsurfeko txapelduna dela, eta bestea ez dakit Julian, ez dakit nola den bere izena, baina, bueno, Televisión Española da hori, un plató de todo deporte. Eta, bueno, gauza polita baita ere dira, ez da, ze azkenean kirolari bezala batzutan egoten zara horrelako lekuetan, eta, bueno, urduri jartzen zara, baina gauza polita baita ere, ez da, ze azkenean, bueno, jende pila ezagutzen duzu, esperientzia polita, eta baita ere, ba, bueno, ba, zure kirola aurkeztu besteentzat. Hau da, ba, bueno, barregarri. Ez dakit zer egin nuen momentu honetan, baina behar bada aurkezpen bat, ez da, beti urtean zehar egiten ditugu horrelako aurkezpenak, esaten nola izango den, egutegia, zein dekodan, bueno, ba, zeineko frogak, dekodan nire buruan hobe edo ez, eta, bueno, hori da bat, basket teamrekin, ez da? Ze hori da Euskal Kirolarien fundazio garrantzitsua, eta oso ona gainera, dekogula Faduran. Hori da Brasilen, podium bat, bigarrena hori izan zen, behar bada azkenengo urte hontan, bueno, hauetan, bueno, sentitu egin nuen horrelako, ba, gauza polita podiumera ailegatzean, ez da? Joaten nintzen txapelketa batera eta iba podium, eta joaten nintzen hurrengora eta iba beste podium bat. Eta hori izan zen, bueno, ba, urtengo bigarren podiumea eta oso garrantzitsua izan zen niretzako, ze nengoen horrelako, ba, bueno, munduko tituloaren atzekaldean, ez da? Eta momentu bueno, berezia baita ere. Lehenengoa da oso, bueno, niretzako hoberena, Neymar Carballo, gero gero horia, kamiseta horia dekotena dira Natasha eta Isabela, eta bueno, denak aurkaria, baina baita ere lagunak, ez da. Hori txapelketetan zaila da, ez da Ze dira uran dira aurkariak eta gero kanpokaldean dekogu momentu politak eta baita ere lagunak dira. Bai, hori zan azkena. Bueno, hori da. Eta beti ikurriña, eh? Beti ikurriña nirekin. Bueno, beste batzuek, badakizu, Atletiken kamiseta jozten dute. Ze egingo du Atletikek gaur? Irabazi bai, baina ze? 2-1. Bihar, osea, atzo deitu zidaten, aldizkaritik eta esan, bueno, esan, gauza bat edo animatzeko gauza bat eta gero emaitza. Eta nik esan nuen, bat, bi. Bat, osea, teniendo en cuenta que el Atleti dela kanpoaldeko taldea. Beraz ikusiko dugu, ezta? Urduri zaudete edo? Bai? Bueno. Egin behar duzuena da disfrutatu momentua, eh? Izan eta disfrutatu. Galdu ezkero nik ez dakit zelan etorriko zareten bihar, eh? Bueno, pero pentsatu behar duzuena nik azkenengo proban hori Asturiasera jo joaten nintzenean, nengoen lehenengoa, baina horrela, osea, azkenengo proba oso garrantzitsua izan zen, ezta? Ze ahal nuen munduko txapelduna hona ekarri eta munduko txapelduna izatea, edo ez. Eta nire buruan imagina ezazu mila gauza pasa zidaten, osea, si pierdo, qué horror, si gano, no. Eta azkenean nire fokoa izan zen momentua disfrutatu, ezta? Osea, ona ia zen hor egotea, y nik uste dut Atletiken gauza hori da, ezta? Nik uste dut behar duguna da, ba, bueno, momentu berezia dela guretzako, todo lo que hemos estado viviendo, denak horrela gorriz eta txuriz jantzea, eta hori dela, ezta? Momentu polita. Ba, eskerrik asko, ezta? Ja? <laughs>